20 urte zituelarik eta lehen hezkuntzako maistra ikasketak bukatuta, Muñoaren ikastolan irakasten hasi zen Elbira Zipitria, 1926an. Bigarren Errepublikako urteetan jardun profesionala, kulturala eta militantea uztartu zituen. Eusko ikaskuntzako kide zen eta Eusko Alderdi Jeltzaleko emakume abertzale batzako idazkari. Garaiko kronikek historikotzat jo zuten 1922an Donostiako Urumeako frontoian 25.000 lagunen aurrean Zipitriak Mercedes de Kareagarekin batera emandako mitina. Euskal Herrian bi emakumeek egin zuten lehenengotarikoa. Gerra Zibilean Lapurdira egin zuen ihes Zipitriak. 1943an Donostiara itzuli zen eta gerra aurreko ekimena berpizteari ekin zion. Nolabait, gerra aurreko eta ondorengo ikastolen mugimendua lotu zituen zubia izan zen. Txori bakoitzak bere abestia. Herri bakoitzak bere hizkera. Euskaldunok euskara. Guk alditugun hizkuntza gehienak ikasiko ditugu. Buruan 3 edo, baina bihotzean bakarra, gurea. Bueno, Zipitria izan zen, hain zuzen ere, lehenengo euskarazko eskola martxan jarri zuena, eta 1953an egin zuen, horixe eskatu zion, familia bati erantzunez, eta familia horren etxean. Eta 3 urte geroago, bere etxean bertan abiatu zuen lehenengo ikastola. Eta begira, ze izan duen kale honek? Elbira Zipitria, bai? Elbira Zipitria. Eta ez da kasualitatea. Hemendik igotzen ziren urgulera, bera eta bere ikasleak ostegunero. Natura zeozer ikastera, edota, etxean egin ezin zituzten ariketak egiteko. Lehen ikastola abiatu zedin meriturik handiena Elbira Zipitriari dagokio. Baina historia hau hasteko, aurraien gurasoen ausardia ezin bertzekoa zen.